Eberdion gaur eta eskerrik asko gaur onator zaren dan hori. Eskerrik asko gaur bat guga zeitzernamen. Gaur, Gernikeko udalauteskundietarako alkate gaize aurkeztuko dugu. Baina horrez gain gaur, aro berri bateri hasieri emango dotzagu. 16 urte eta gero, Gerniken, geure herri zen, norabide aldaketa bat emoteko aukera erreala dekogulako. Oindala lau urte esaten gendun, aldaketia etorriko zala. Eta gaur, aldaketa horretatik gerota hurbila ugauz. Hurbila ugauz gobernetako beste eredu batetatik. Eta hurbil, hortxe nahi dugun, hurbil. Hurbil jentien gandik, eta hurbil herritxarran gandik. Gauzek aldatzen dabiz, baina onain heldu gara, iraganien pausu erabaki garrizek hartu zirelako. Bestelako interesak alde batera itxi eta EH Bilduk bere bidea itzen jarraitzi erabaki ban. Herritxarran, onerako gauzak beste modu batera einal zirela ikusi izan. Eta horreri esker gauz geur, amen. Horregaitzik, amendik, eskertu gure dote zaurreko legegintzaldiko zinegotziseri egin zenduen lan guztizegaitzik. Eskerrik asko herritarrak eta herritarran ongizati jartzearen erdigunean. Esan dut gauzak aldatzen dabizela. Eta bai, 16 urte noztien gehiengo absolutuan gobernu baztertzaiek amaitxo ingo dire. Guk EH Bildutik argidekogu gauzak zelan inbiar diren. Esaten genduen, sumando entre diferentes, ezberdinen artien inbizirela gauzak. Alkarlanien entzun eta partekatu, kopereu. Ze esango dut, arro, baina arrotasun larri barrik, arrokeri barrik hobeto esan da, guk badakigula zer dan, auzolanan berbien benetako esan nahi ezagutzen dugula. Ibili garelako, asanbladatan, ibigara txokoatan, lonjatan, kuadrillatan, guraso elkartietan, kirol eta kultur eragiletan, ibili gara oso idea ezberdin edekezen pertsonak azlanien. Eta badakigu, anistasun horrek emoten da bezala maitzarik onenak. Badakigu anistasun horretatik urtetan diren emaitzak direla danan gogo eta biherrizenak kontuten hartzen da bezenak. Eta hori da inzuzen be, udaletxera ora nahi dugune. Inor baztertuko ez daben gobernu bat gure dugu. Bardinetik bardinera sartu, sortu eta anistasun horretan hasiko dana. Bazterrak eta bazterreko ape erdirekarko da bezena. Hori da EH Bilduk proposatzen da dena. Ze emakumeri ebe askotan esan dozkue zein izan geure leku eta zein izan lekue. Eta urte luzietako lanari esker, emakume askori esker, leku horre danak edo beto zan da, ez leku horrek hartzen joan gara. Espazioak geure eitzen. Eta horregaitzin augur ni hemen. Eta udaletxe behartuko dugu. Ze betetan ez diren berdintasun plan eta egun seinalatutako adierazpen horren ganetik guk errora joko dugu. EH Bilduk feminismotik goberneko dugu. Danontzako herria izango bada eta gizartien berdintasun helburu ukiko badeu bakarrik feminismotik izango dalako. Geur, hemen gauz, eta esan dute momentuen oso momentu importante baten gauz, momentu klabe baten gauz. Horregaitzik izten baztazue eskari baten godotzuet, edo hobeto esan da erronka bat proposatu. Geurtik hasitze eta atozen hiletan egon jentigaz, egon lagunekaz, ezagunekaz, auzokoakaz, familizegaz, danakaz. Egon eta azaldu zein dan egoeri eta zein dan dekogun aukerie. Ikusi, ikustarazi zein dan EH Bildun apostu eta emon ezagutzera EH Bildun danak dekiela kabidie. Horretarako guk tresnak eukiko dugu, tresnak eskainiko dugu. Gogoratzen baduzue ekainen etxedan atara aldizkari bat bidali gendun. Azkenengo lau urtietako balantzi egiten. Datozen egunetan beste ale bat jasoko duzu etxien. EH Bilduk herri hau hobetzeko dekozen proposamen batzukaz. Ez da horramaitzen, proposamen gehiago dekoguz eta lanien gabiz. Eta gehiago ekin nahi dugu, zuen gandik, herritxarren gandik jaso nahi dugu proposamen horrek. Horretarako eta zandote moduen bihar dugu jentiegaz egotie, jentieri kontetie zer dabilen pasetan. Eta danak batzie, ze aldaketie badator, eta badekogu biherrezkoa dana, badekogu gogoa, badekogu ambizinoa eta badekogu gaitasune. Bakarri falteiaku hori, jente gehiago batzie, pertsona eta idea gehiago.
Beraz, animo naiz aitzut horretan, momentu honek danon babesa behar deu, eta aldaketie badator. EH Bildu, bagatoz. Abante Gernike. Amaitzeko eta hasieran esan dute moduen geur gure alkate gaizea aurkeztuko dugu. Baina horrez gain badekogu gonbidatu berezi bat, azkenengo hilietan Bizkaiko herrizek barrutik ezagutzeko lanien ibili da. Gerniken beuki dugu be baino gehiagotan eta gerru hemendekogu. Beraz, berari emongotzat berbie, Iker Casanovari, Bizkaiko ahaldu nagusi gaizeri. Txalo bat. Eguerdion, eskerrik asko ekitaldi honetara etortzeagatik. Bueno, jendetza, Iparragirre eta guzti etorri da gitarrarekin. Bueno, erronka handia daukagu. Erronka handia daukagu. Orain bolo-bolo dabil komunikabide guztietan Netflixek egin duen gauza bat debekatuko du kontuak partekatzea, kobratuko du horregatik. Eta serie munduan sartuta baserie zaleok garenok, guztiok, baldin badago gauza gorrotatzen duguna da spoilerra. Argitzen dut, igual batzuk ez dakite zer den hori, amaiera kontatzea, seriaren edo filmearen amaiera kontatzea. Baina, bueno, nik salbuespen bat egingo dut eta ziko naz, spoiler batekin, spoiler positibo batekin. Gaurko ekitaldia ez da alkate gai baten aurkezpena. Gaurko ekitaldia da Gernikako urrengo alkatearen aurkezpen ekitaldia. Gernikan, aterako gara irabaztera, eta irabazi egingo dugu. Busturialdea osoan irabaztera aterako gara. Aukerak badaude, erantzunkizun historiko baten aurrean gaude, eta baita ere aukera historiko baten aurrean. Eta baliatuko dugu, noski baliatuko dugula. Bizkaian ere, inoizko emaitzarik onenak lortuko ditugu. Dagoeneko, giro honetan, inkestak azten dira zirkulatzen, eta guzti-guztietan aitortzen dute, onartzen dute, aurreratzen dute, Euskal Herria Bilduk emaitza oso onak, inoizko emaitza onenak, emaitzarik onenak lortuko ditugula. Ba, esan behar dizuegu, nahiz eta inkestak onak izan, guretzat inkestak horiek zoik zoru badirela. Egingo dugu, alegina hori zoru bihurtzeko eta benetan jauzia inoiz baino handiagoa izateko. Eta hori egiteko gai izango gara, bi arrazoiengatik. Gauzak ez dira berez gertatzen, baina lehenengo gauza da orain arte egin duguna. Dagoeneko EH Bildu da herri honetan dagoen alternatiba bakarra gauzak aldatzeko. Hori egina dago urteetako lana da lehen aipatu den moduan. Oinarritzen gara orain arte egindakoaz eta orain arte lortutako sinesgarritasunaz. Baina bigarren faktore bat falta zaigu. Inoiz lortu ez duguna lortzeko, inoiz egin ez duguna egiteko gai izan beharko dugu. Eta hori izango da, inoiz egin dugun ariketarik importantena gizartearekin komunikatzeko eta transmititzeko EH Bilduren bozkatzeko beharra. Taburik gabe, arresi mentalak apurtuz, inoiz baino jende gehiagoren gana helduz. EH Bildu herri honetan, arazoi aurre egiteko behar dugun alternatiba bakarra delako. Aipatu den moduan, Busturialdean zehar ibili naiz, Gernikan ere, azken boladan, behin baino gehiagotan, eta berriro etorriko naiz. Izendatua izan nintzenean, hautagaia Bizkairako hautagaia izendatua izan nintzenean, argi zegoen EH Bilduk indartu nahi zuela profil hiritarra. Bilboa Hundian delakoan sarrera hobetzea. Baina argi daukau ere, Bizkaia anitza dela, eta Bizkaiko politikak anistazun hori aintzat hartu behar dutela. Ekiditu behar dugu, orain arte egon den Bilbo zentrismoa. Aldundian bakarrik ikusi dute Bilboko mugen barruan. Eta guk argi daukagu, Bizkaia anitza izan da, Bizkaia polizentriko bat martxan jarri behar dugu. Eskualde bakoitza eduki behar ditu bere helburu propioak, bere perfil propioa, bere eredu sozioekonomiko propioa, eta Aldunditik eta beste instituzioetatik hori garatu egin behar da. Bizitzeko lan eta bizitzeko aukerak egoteko herri guztietan. Hemen ikusi dut, alkatekin hitz egin dut, bertako jendearekin hitz egin dut, ikusi ditut zeintzu diren arazoak. Batzuk oso oinarrizkoak, saneamendua, garraio, beste batzuk sakonagoak, eredu sozioekonomikoa. Behar dugu eskualde honi, dagokion eta behar duen bultzada emotea, eta hortarako instituzioek Bizkaitik ere lagundu behar dute. Baina aldaketak ez dira soilik Bizkaia mailakoak.
edozein egunetan berriak entzuten badituzue, telebista ikusten baduzue, teleberria ikusten baduzue, ikusiko duzue mundua aldatzen ari dela. Mundua pilpilan dago. Orain arte gauza batzuk dogma ziren eta dogma horiek aldatzen ari dira ere. Mundua azken boladan bizi da dogma neoliberalaren pean. Eta ikusten ari gara nola dogma horren jarraipenak eraman gaitu oso egoera delikatu batera zibilizazio bezala. Ikusten dugu nola planeta termino ekologikoetan mugaraino eraman dugu. Nola gerra berriro bueltatu da. Nola gizarteak hausten dira, fraktura sozialak emoten diren. Nola aberatzen eta pobren arteko, edo jende sumearen arteko arrakala gero eta undiagoa da. Eta hori ez da gertatzen fenomeno natural bat bezala. Horren atzean badaude politika zehatz batzuk, politika neoliberal zehatz batzuk. Eta politika hoiek eduki dute hemen ordezkari bat, EAJ, hain zuzen ere. EAJ izan delako mundu mailan porrot egin duten politika neoliberalen Euskal Herriko ordezkaria. Eta hori aldatu behar dugu. Aberatzen aldeko fiskalitatea, klase ertaina eta klase langileen pobretzea soldatak gero eta mugatuagoak bultzatzen. Erregai fosilen aldeko apostua, oligopolio energetikoaren aldeko apostua, garraioa politikak kotxean bakarrik zentratuta, zerbitzu publikoen privatizazioa eta bar luze bat eraman gaituzte orain arte deskribatu dugun egoera kaskar horretara. Eta hori sutsuki eta buru belarri aplikatu da Euskal Herrian ere. Hori aldatu egin behar da. Eta hori aldatzeko indar eta aukera bakarra EH Bildu da. Azken boladan, también se habla en los últimos tiempos de Osakidetza como uno de los grandes problemas que la sociedad vasca está percibiendo. Fijaros, el sistema sanitario, que hasta hace no mucho tiempo era uno de los grandes motivos de orgullo colectivo en esta sociedad, en este país, en estos momentos se ha convertido en uno de los principales problemas para la ciudadanía. Eso no es consecuencia de ninguna campaña de desgaste o de descrédito por parte de la oposición política. Eso es consecuencia de un gobierno al que se le han agotado las ideas, de un gobierno que lleva años viviendo de la inercia, pero cuando se para la inercia y se paran las ideas, afloran los problemas y lo que, como decía, era un motivo de satisfacción colectiva se convierte en un problema. Osakidetza es solo un ejemplo de un modelo de hacer las cosas que está ya agotado en este país, que no es capaz de responder a las necesidades de la mayoría. Horregatik funtsezkoa da aldaketa eman dezagun. Eta aukera daukagu. Aukera hori baliatu behar dugu. Es el momento de la política, de la buena política. Entre otras muchas problemas, hemos mencionado problemas de índole socioeconómico, también la corrupción, la mala praxis política, el amiguismo, el clientelismo, el enchufismo, desacreditan la acción política ante la ciudadanía y acrecientan la brecha entre los ciudadanos y ciudadanas y sus representantes institucionales. Tenemos que trabajar para demostrar que desde las instituciones, trabajando honradamente, se pueden responder a los problemas de la ciudadanía y mejorar la vida de las personas. Es la hora de la política, no es la hora de pasar, no es la hora de inhibirse, no es la hora de dejar las manos libres a quienes quieren seguir funcionando como hasta ahora, es la hora de asumir las responsabilidades. Política onaren garaia da. Gu ez gaude hemen gure karguetatik baliatzeko diru gehiago irabazteko. Gu ez gaude hemen gure ingurukoak entxufatzeko. Gu ez gaude hemen sare klientelar bat elikatzeko, agian beste batzuk ez. Gu gaude proiektu politiko bat gauzatu ahal izateko, jendearen bizitza hobetzeko. Hori da gure erantzunkizuna. Ez da soilik aukera bat, erantzunkizun bada. Esan nizun, perspektibak onak direla. Perspektiba onak izan da, azken bultzada falta zaigu. Hilabete batzuk aurrean dauzkagu. Eta hilabete honetan, seguru nago, gai izango garela, esfortzu hori egiteko, eta aldaketa ekartzeko Gernikara, Busturialdeara, Bizkai osora, eta baita ere Euskal Herri osora. Lortuko dugu, gora Gernika eta gora Euskal Herria Bildu! Bueno. Eskerrik asko Leire, eskerrik asko Iker, eta eskerrik asko zuei guztiei hemen batu zarielako. Eguerdi ondan hori,
azkenan az berbaiten, eta horrek antza gure esan gure deu, nire izango nazela, urrengo alkate gaize, Gernika Lumoko balkati izeteko. Eta, a ber, a ber. Bueno, Jose Ramon Bilbao Katalanaz, Buli, 57 urteko gizonezkoa, bizemeren aita, eta Euskal Herriko Unibertsitateko Medikuntza Fakultatean genetikako irakaslie. Eta 2011-tik udaletxe horretan zinegotzi izan azbe bai. Eta bai, bai, barrotasunez, humiltasunez, gogoz, indarrez, onartzen dut Euskal Herria Bilduren komunitateak nigan ipini dauen konfidantza, eta onartzen dut aurrian dekoten erronka, aldaketa eroatie etxe horretara. Eskerrik asko. Baina gaur ez da bakarrik alkate gaiaren aurkezpen eguna. Nigaz batera, aurkeztu gure dugu bebai, nigaz batera lehen alkate ordi izango dan Leire Gonzalezen beita. 21 urteko emakumezkoa, larrialdietako medikue San Eloi ospitalean eta 2019-tik zinegotzia etxe horretan. Eskerrik asko eta animo zuri bebai, Leire. Orduen gaur ez da alkate gaien aurkezpegune. Gaur bizon aurkezpen egune da eta are gehiago, proiektu baten aurkezpen egune da. Guri ez dalako proiektu pertsonal bat, guri ez da pertsona baten proiektue. Pertsonalismoz asko sufritu izan dugu eta jasan izan dugu, herri honetan eta asko dakigu zer dan pertsonalismo ilune eta hor jarraitzen du. Hori ez da gure eredue, guri talde proiektu bata. Hemen zauzien, hemen gauzienon proiektue da. Komunitate baten proiektue da. Eta horretan be, diferenteak gara. Eroan nahi dugun eredue horizontalagoa da. Zabalagoa, hurbilagoa, feministagoa. Hori da eroan nahi duguna, hori da aldatu nahi duguna. Eta horregatik talde proiektua hitz egiten dugu. Eta gaur, bizon aurkezpen egune da. Baina laster, talde oso bat aurkeztuko dugu. Talde oso horretan, geugaz batera azkenengo lau urtietan zinegotzi izan direzen batzuk egongo dira. Hemen zauzien batzuk be egongo zarie, zuekaz ja egon gara. Eta batzuekaz onino ez gara egon, baina laster joango gara zuen gana eta batuko zarie taldera bebai. Animo eta eskerrik asko zeueri bebai. Kontu eda, gure proiektue EH Bildu dala. Eta EH Bildun gauzenok badakigu, nondik gatozen eta noragoa zen. 2011-an abiatu zen auzolan erraldoi hau, proiektu erraldoi hau. Euskal Herri aske eta solidario bat eraikitzea helburu daukana. Eta 2011-an batu nintzen ni proiektu horretara. Eta etxe horretan eta kalean emondako urtiek eta gero, arro eta gogoz esan aldut hori dala Gernika Lumok behar dauen proiektue. Euskal Herrizek behar dauen proiektue. Eta gogoz eta arro jarraitzen dut proiektu horretan. Eta 2011 esan dut, 2011. Eta 2011 garren urtien proiektu hori, EH Bilduren proiektu eta auzolana martxan jarri zenien, bertan etxe horretan egoazen batzuk alde egitea erabaki eben. Proiektuagaz bat egiten ez ebelako. Eta kontu da, 10-12 urtez herrigintzatik, udalgintzatik eta politikatik aldenduta egon eta gero, ara noz datozen bueltan. Eta ara noren eskutatik datozen bueltan. Sekula santan herri honetarako proiekturik euki ez dauen PNV-ren eskutik datoz bueltan orain. Bejonte jela. Eta hori 2011-an. Eta 2015-an, proiektuen ganetik dauen batek, talde guztien gainetik egin dauen batek, proiektutik alde egin eban. Noiz eta personalismoa, klientelismoa, eta iluntasuna baztertzeko, eta gardentasunez eta zintzotasunez gobernatzeko eskatutzagun nien. Alde egin eban eta hor jarraitzen dugu. Eta hori be aldatzera gatoz. Baina denbora horretan, EH Bildun geratu ginenok, geratu
garenok, jarraitzen dugunok, ikusi dugu zelan proiektu hau azten, sendotzen eta aurrera egiten dauen. Eta gure dut gogora ekarri, Gernika Lumoko EH Bilduren azkunde, sendotze eta indartze horretan klabe izan den pertsona bat. Ni hemen egotearen arrazoi nagusi baten pertsona bat. Errezena hanka egitea zanien, errezena buelta emon eta gauza ekitzea zanien, geratzea erabaki ebana eta EH Bildu sendotzen lagundu ebana. Txalo bat mesedez Bego Landarentzat. Eta Begogaz batera, Julenegaz, Jon Arginchonagaz, Irati Bidaurretagaz, Arletegaz, eta kide asko eta askogaz ikusi dugu proiektu hau aurrera egiten eta jende gehiago batzen. Orain dela lau urte eskas hemen egon ginen, hauteskunde zerrenda bat aurkezten, eta momentu horretan esan gendun, aldaketa ekarriko dugu, aldaketa dator. Eta aldaketa gogo horrek eta mezu horrek jende asko batu eban. Eta Ezker independentistak sekula santan lortu ez da bezan emaitzak lortu gendu zen 2019 zen. Eta horregatik gauz hemen, eta horregatik esango dute dutze dugu, gaur aldaketa hurbil hau dagoela. Gaur aukera historiko batekogu etxe horretara behingoz aldaketa eroateko. Gaur aukera historikoa daukogu eta konbentzituten hau, eta konbentzituta gauz, lana ondo egiten badugu, aldaketa ekarriko dugula maiatzaren 28 zen. Horregatik animo. Eta datu objektiboak beba dauz, aldaketa gertu dauela pentsatzeko. Alde batetik, eurrendeko guzen arerioak. Pentseu, proiekturik ez daukon, eta interesa Gernika Lumotik kanpo dauko zen, alderdi baten ordezkari ze. Orain arte, azken hamarkadetan, keie besterik saldu ez dauen alderdi baten ordezkari ze. Eta bere ziklo aspalditik osatu eban, eta garaiz kanpoko eredua ordezkatzen dauen personalismo eta klientelismoaren ordezkari ze. Hori alde batetik, eta bestetik Leirek esan dauen moduen guk herri hau esetzen dugu, esetzen dugu barrutik, esetzen dugu behetik gora. Eta kalien, eta elkartetan, eta udaletxien, eta leku guztietan emondako orduekaz, gaur inoizko proiekturik sendo herrikoi eta errealistena aurkestera gatoz. Gure proiektua hiru zutabetan oinarrituko da. Bat, gardentasunean, eta zintzotasunean. Ku beste eredu bat ekarriko dugu. Leirek esan dauen moduen, kuadrilan, bizitza errealean, txokoetan, urasuelkartetan, desberdinen artien kolaboratzen dugu, kooperatzen dugu. Ideia diferenti edoko zen jentiek, helburu konkreto baterako batu egiten da, eta elkarlanien aritzen da. Hori posible bada Gernika Lumon, zergaitik ez da posible izango etxe horretan. Eta hori da guk proposatzen dugun eredue. Talde politiko guztien ekarpenak eta proposamenak entzutie. Eta ez bakarrik talde politikoenak, elkartienak, pertsonenak, diru publikoa kudeatzen gabizenok jakin behar dugu diru publiko kudeak eta diru publikoaren kudeak eta horretan guztion hitza, guztion iritzia importantea dela eta kontutan hartu behar dela. Eta horrela gobernatuko dugu, iluntasunik barik, gardentasunez, eta zintzotasunez. Eta bigarren zutabea. Ez dugu kerik salduko. Azkenengo urtietan, azkenengo hamarkadetan, promesa handiek, proiektu izarrak Gernika lehenengo mailara egoko dabezan proiektuak agindu duzku ez. Baina nik ez dakit alderdi politiko baten interesak edo alkate personalista baten arazoak izan diren arazoi, baina realitatea egoskorra da. Eta ez daukagu liburutegirik, ez daukagu merkaturik, ez daukagu LH zentrurik, ospitela amaitu barik dau, eta hango pabailoiak utzik dauz. Eta erre euren
promesakaz. Guk ez dugu kerik salduko. Guk Gernika-Lumotik eraikiko dugu. Geure baliabideekaz. Eta kanpotik datozen inbertzino horrek badatoz, guk atiek ez dut zugu zitziko. Baina ez gara itxaroten egongo, eta ez dugu kerik salduko. Guk Gernika-Lumotarron lehentasunak eta beharrizenak asetuko duguz, hemengo inbertzinoak Gernikarron bizikalitatean inpaktua eukiko da bezan proiektuak lehenetsita. Kerik saldu barik. Eta hirugarrena, Gernika-Lumo aurrera egin deizan lan egingo dugu. Bizitzeko herri bat gure dugu. Lan egiteko, erosketa egiteko, aisialdiaz gozatzeko. Eta horretarako ardatz bi jorratuko dugu. Alde batetik, espazio publikoaren berrantolaketa bat egingo dugu. Jolasteko, egoteko, aparkatzeko, ibiltzeko, bizikletan aritzeko, berreskuratuko dugu dekaroatiboak edo erabilpenik gabeko espazioak herri honetan. Eta bigarrena, udal zerbitzuak birpentsatuko dugu. Udal zerbitzuak birpentsatuko dugu, tramite bat egitea buruko min bat izan ez daiten. Ordute egitek zabalduko dugu eta auzoetan bulegoak ipiniko dugu. Eta ikasteko leku duin bat topatzie, ez da ikasleen arazo nagusia izango. Horrelako proiektuak egingo dugu Gernika-Lumok aurrera egin daizen. Laster, etxien eukiko duzuez, Leirek esan dauen moduen, gure lehenengo proposamenak, zuek ikusteko, aztertzeko, iritzia egiteko eta gugaz partekatzeko, falta dana, sobretan dana, txarto dauena, geuri berriro ekartzeko eta bueltatzeko. Eta moldatuko dugu, eta zuek azesarriko gara, proiektuei buruz berba egiteko bebai. Gernike, aurrera, eroateko. Eta amaitzera noa, bale, ja, nahiko da. Eta gauza bat errepikatuko dut. Konbentzitute nau, konbentzitute gauz, aukera historiko baten eurrien gauzela. Mesedez, zuepe konbentzidu eta jendie konbentzitzen hasi. Ile bat zeudeko guz, maiatzaren 28 zen, historia ilun bateri amaiera emoteko, etapa barri bat zabaltzeko. Aldaketa hurbil dago. Goazen aldaketaren bila. Gora Euskal Herria Bildu eta gora Gernika-Lumo. Eskerrik asko.